Kuadrilla, kaixo, espero dut ondo zaudetela. Gaur, 5 errito tibetanoak egingo ditugu. Yoga tibetanotik datozen 5 ariketa dira. Ariketa hauek lantzen dute sistema endokrinoa. Oso ariketa konpletoak dira, 5 artean. Sistema endokrinoa arduratzen da glanduletaz, eta glandulak zer egiten dute? Hormonak segregatu. Hormonak arduratzen dira gure gorputzeko atalen funtzionamendua betetzeaz, ondo betetzeaz, bai? Orduan oso ariketa konpletoak dira, eta gomendagarria ariketa bakoitza 21 aldiz egitea efektua izan dezan. 21 gehiegitxo egiten bazaizkizue, posible zeate hasi 10 egiten lehenengo astean, eta hurrengo astean 15, eta horrela astetik astera kopurua igotzen jun. Hau, esaten dizuet, praktika bat egitea ohitura ez duzutenontzat. Ariketa hau mundu guztiarentzako gomendagarria da. Oso konpletoa delako, ez dakit esan duten. Eta posible ez dute praktika bat daukazutenentzat, egunerokotasunean ohitura, posible ez dute erabili beroketa bezala. Eta gero yoga egiten jarraitu edo beste atletismoa egiten ez dute, edo beste zerbait, beroketa bezala. Eta praktiko bat egitea eukitzea ez duzutenontzat, bereziki ariketa hau erresa izanik oso gomendagarria da ohitura bat hartzeko, zuen egunerokotasunean, bale? Zuentzako denboratxo hori ateratzeko, eta gero ja eguna hobeto pasako ez dute. 5 ariketa hauekin. Lehenengoarekin hasiko naiz. Nik ez ditut 21 errepikapen egingo, bale? Bideo hau da, zuei esplikatzeko ariketa bakoitza nola den. Eta oso importantea da arnasa, ariketa bakoitzean. Beraz, gogoratu, 21 gomendagarri, bale? Baina zuek erregulatu, nik ez dut egingo 21. Lehenengo ariketa, dira, bueltak ematea, arnasa hartzen dudan bitartean sudurretik. Hartzen dut arnasa, eta helize baten moduan espanditzen naiz, nire besoak kontrako norantzan. Zabalduko balira bezala, arnasa gehiago ezin dudanean hartu, gelditzen naiz eta botatzen dut sudurretik. Eta berriro, hartzen dut arnasa, hartu, eta ezin detenean gehiago, bota. Geldituz, begiak irekita, bai? Hartu, sudurretik bete ondo birikak, eta sentitu, ikusi efektua, nola espandituko bazina bezala, helize bat bezala, bai? Eta espanditu zea, baino gelditzerakoan zentratu egiten zea, arnasa botatzen. Hori, eta zuek jarraitu errepikapenekin. 2. ariketa. Jartzen geha buruz gora. Eta arnasare importantea. Eskuak lurraren kontra indarra emango dizuet, hankak altxatzeko. Hartu arnasa, bota. Hartu, sudurretik. Hartu, sudurretik, bota. Hartu, bota. Hartu, bota. Hartu, bota. 3. ariketa. Zuek jarraituko zenukete egiten, bai? Belaunak aldakaren zabaleran irekita, eskuak gerrian, eta ukalondoak eta burua atzera, hartu arnasa, eta oraingoa sudurretik, hartu, baina ahotik bota. Hartu, ahotik bota. Sudurretik hartu, hartu, bularra ireki, bota. Hartu, sudurretik, burua eta ukalondoak atzera, burua eta ukalondoak aurrera. Baino, ez naiz makurtzen, kontuz berria, bai? Ez dut hau egiten.
Enborra, denbora guztian ikusten dezuten bezala, tente dago. Bai? Hurrengoa, berriro jartzen naiz buruzkora, laugarren ariketa, eskuak 45 gradu, irekita, kanpoko aldera, eta oinak ikusiko duzute denbora guztian leku berdinean daudela. Ez dut hau egingo, bale? Nire ipurdia gora eraman nahi dut, baino nola? Behartzpuntak lurrera proiektatuz gora ipurdia. Eta bera. Eta horrengoan, hartu sudurretik, bota sudurretik. Hartu sudurretik, estutu ipurdia, gora eta bera. Bota. Hartu, bota sudurretik. Hartu, bota. Hori da. Eta azkenekoa. Berriro, buruz bera, oraingoan, gerriak ez du ikutzen lurra, bale? Bota, buru atzera, hartu, hankak barkatu ireki aldakaren zabaleran, eta bagoaz. Bota, ez dut apoiatzen gerria lurrean, eta hartu. Bota, hartu. Sudurretik, bota, sudurretik hartu. Sudurretik bota, sudurretik hartu. Eta bukatzen detenean, sekuentzia guztia, jartzen naiz, lasai-lasai, begiak ixten ditut eta laguntzen diot arnasari baretzen sudurretik, hartu, eta sudurretik bota, begiak itxi posible badezu, oso aztoratua sentitzen badezu bukatzerakoan arnasa, ireki ahoa eta exhalatu ahotik, baino hartu sudurretik. Eta arnasa baretzen dijoan enean, sudurretik hartzen duzu eta sudurretik botatzen duzu. Eta poliki-poliki ikusiko duzu nola zure lana asentatzen dijoan eta gorputza hautsa astindu diogu. Bai? Goizean goiz hautsa daukagu gure engranajetan, modu bat esateko modua da, eta gogoratu. Kokildu gabe, bale? Kokildu gabe. Beti bularra kanpora, sorbaldak atzera, eta hor hartu arnasa gustora. Hauxe izan dira 5 errito tibetanoak. Lagun batek erakutsi zizkidan, eta nik ez baldin bada egunero egiten ditut. Beroketa bezala. Eta oso konpletoak dira. Eskerrik asko lagun horri, eta eskerrik asko zuei hor egoteagatik. Eta animo! Horren arte!